dagokit euskal estatua eta eta herritartasuna eta hezkuntza harremanetan ipintzea. Lehen batek baino gehiagok esan du euskal estatua gogoeta egitean, ba nolabait ariketa bi egin behar direla. Lehenengo ariketan balizko etorkizuneko euskal estatu batek eduki ditzakeen ezaugarriei buruz hitz egiten dugu, gogoeta egiten dugu, eta bigarren ariketa bat da euskal estatura bidean, ez, edo euskal estatua lortu arteko bide hori nola diseinatu behar dugun, zer egin behar dugun, zeintzuk diran behar izanak, eta abar. Orduan, nolabait lehenengo pausoa, guzurra badirudi ere, errezagoa da. Apur bat errezagoa da, etorkizuneko euskal estatu bati buruz hitz egitea. Uste dut Anderrek esan duela, ez, ba, maila hipotetikoan mugitzen garelako. Eta maila hipotetiko horretan mugitzeko, ba, inguruan hainbat adibide ditugu. Ba, azken batez, estatus inguratuta gaude, estatus inguratuta bizi gara, eta beraz hortik ondorio estatu ditzakegu hainbat ezaugarri. Baina apurua zailagoa da euskal estatura heltzeko bidean, euskal estatua lortu arteko bidean jardunak asmatzea, ez? Nik herritartasuna euskal estatuarekin harremanetan ipintzen dudanean bueno, argi dago eta hemen ere lehen uste dut baten batek aipatu duela estatu batek duen tresna nagusietako bat bere imaginario kolektiboa transmititzeko, hizkuntza transmititzeko, bere, en fin, bere herritartasuna sendotzeko eta bere naziotasuna ere transmititzeko, duen estatu batek duen tresna nagusietako bat hezkuntza da. Hezkuntzarekin batera daude familia, edabideak eta bar, baina hezkuntza eta batez ere eskolako hezkuntza oso tresna garrantzitsua da. Nik planteatu nahi dut, bueno, gogoeta txiki bat egin nahi dut, ba, nolako herritartasun ereduak transmititu beharko lituzkeen eskolak euskal estatura begira. Herritartasunenik eta behin, herritartasun ereduak zergaitik, ba, alde batetik herritartasuna irudikatzeko modu bat baino gehiago dagoelako. Ez dago herritartasun bakarrik. Gizarte demokratikoetan, gizarte demokratiko liberaletan, hiru herritartasun ereduei buruz hitz egiten da. Oso eskematikoa eta tipo ideal bezala hartuta, liberalismoa, komunitarismoa eta republikanismoa. Hiru ikusmolde filosofiko hauek irudikatzen dute herritar ideal bat, nolabait esatearren. Orduan, liberalismoaren funtsa da gizakia herritarra, gizaki askea izan behar dela, orduan hitz egiten da giza eskubideei buruz, giza duintasunari buruz, eta abar. Komunitarismoan gizakia da komunitate bateko kide sentitzen dena, komunitatearen tradizioari eusten diona, komunitate sentimentuari eusten diona, eta errepublikanismoan batez ere asentua ipintzen da bizitza politikoan partaidetzaz edo parte hartzeaz. Hau da, imaginatzen da, irudikatzen da, herritar bat bere ardura hartzen dituena, gizarteko kide bezala eta maila politikoan aktiboki parte hartzen duena. Euskal, balizko euskal estatu batek, etorkizuneko euskal estatu batek nola edo ala inoiz, erabaki beharko luke hiru eredu hauetatik zeintzuk ezaugarri aukeratu beharko lituzkeen, eta ezaugarri horiek hainbat tresnaren bidez, hainbat instantziaren bidez transmititu edo helarazi edo sendotu, besteak beste eskolaren bidez esaten nuen bezala. Baina hau ez da alde batetik, egun batetik bestera egiten,
ez da erabakitzen herritartasun eredu bat goizetik gabera, ez da ere eredu bakarra aukeratzen, normalean hiru eredu hauetatik ezaugarriak egon daitezke nahasita, baina edozein kasutan argi dagoena da, honetaz, eta batez ere eskolak bete lezakeen funtzioaz, banaiko gogo eta gutxi dagoela gure artean, euskal gizartean nire iritziz. Zuen baimenarekin egingo dudana izango da, bigarren aldiarekin edo bigarren fasearekin hasi, eta gero, hau da, estatua, behin estatua lortuta nolako herritartasuna transmititu beharko lukeen eskolak, eta nolako herritartasun eredua sendotu beharko litzateke euskal estatu horretan, eta geroago hitz egingo dut estatua lortu arteko bide horri buruz. Euskal estatuak babestutako hezkuntza sistema, da, inoiz egongo da gauza bat deitzen dena euskal hezkuntza sistema nazionala, nola bai deitzearen, ez dakiz lan deituko den, baina hezkuntza sistema nazionala izango da, estatuaren babesa izango duena, eta ez naiz ari hemen publiko edo pribatu izaera, zuri beste kontu bada, baina euskal estatuaren babesa izango du hezkuntza sistema horrek. Heziketa mota bi transmititu eta sendotu beharko ditu eskolaren bitartez. Beste gauza batzuen artean, beste albo batera utziko dut estatuak hezkuntzaren bitartez sendotu behar dituen beste arlo batzuk, esate baterako arlo zientifikoak, arlo ekonomikoak eta bat. Herritartasunari bete-betean lotuta, estatuak transmititu beharko du eta sendotu beharko du eskolan heziketa morala eta heziketa nazionala. Horiek dira heziketa zibikoaren funtsezko osagaiak. Heziketa zibikoaren helburua da herritarrak egitea. Bai? Eta heziketa zibikoaren osagaiak, berriz diot, heziketa morala eta heziketa nazionala dira. Hemen, zergaitik, lehenik eta behin zergaitik morala, nik badakit gutako askorentzat moral berbak monjen ikastetxeko zera datozkigula edo dakazkigula burura, baina morala bizitza sozialaren funtsezko osagaia da, ez dago moralik gabeko hezkuntzarik, ez dago moralik gabeko estaturik, ez dago moralik gabeko gizarterik, moralaz blai bizi gara eta arauketa moral, zenbait arauketa moralek indarrean, zenbait arauketa moral indarrean daude eta horien arabera jarduten dute instituzioek eta gu, gizakiok eta taldeak, noski. Zintu zinistu? Parkatu? Bueno, oso harinoago naiz, zin egiten dut. Heziketa morala, estatuak nolabait aukeratu, nolabait esatearen, aukeratu beharko du, herritar arduratsuak egitea edo herritar bertutetsuak egitea. Herritar bertutetsuak esaten dugunean da, esaten ari gara, administrazioak eragin egin nahi duela gure bizitza estiloetan. Administrazioak esaten duenean oso txarra dela, erretzea, alkoholik ezin dugula edan, gure bizitza estiloan, gure balioetan, abortatzeko eskubiderik dugun ala ez, eta eutanaserako eskubiderik dugun ala ez, en fin, gure bizitza estiloan eta balio moraletan administrazioak eragin nahi duenean, herritar bertutetsuak egiten dira. Ostantzean, herritar arduratsuak dira, hau da, antolaketa demokratikoan parte hartzeko prestatuta dauden herritarrak. Bestalde batetik, heziketa nazionalak beste osagai biditu. Egitura politikoarekiko leial izan behar da herritarra. Honek esan nahi du, gizarte demokratikoetan bizi garelako, antolaketa demokratikoarekiko leiala izan behar dela.
Leialtasuna funtsezko ezaugarria da. Euskal Estatu, bueno, ezein estatu bat ez da bizi herritarren leialtasunik gabe. Leialtasun hori hala ere kontuan hartu behar da, beti izan dela eztabaida arrazoituetan oinarritua. Eztabaida soziala da antolaketa demokratikoaren funtsezko ezaugarria. Orduan, herritar leialak prestatuko ditugu, hau da, prest daudenak besteen alde esate baterako zergak ordaintzeko, hori da antolaketa demokratikoari leial izatea, besteak beste. Baina beti ere eztabaidaren emaitza lortzen den herritartasun bat eginda. Eta heziketa nazionala da, argiago dago, heziketa nazionala, nazionalak esan nahi du, nazioa maite duten herritarrak lortu behar ditugula, edo Euskal Estatuak lortu beharko lituzkeela, hezkuntzaren bidez beti ere. Nazioa maitatzea ez da akritizismori gabe maitatzea, nazio guztiek eta estatu guztiek dituzte alde ilunak, alde krudelak, pasadizo krudelak euren historian, lotxagarriak, izkutatu nahi dituztenak, bueno, alde ilun horiek argitaratzea, azaleratzea, eztabaidatzea, hori ere osasuntsua da. Eta honekin esan nahi dudana da, heziketa nazionalak ez duela bilatzen herritar akritiko eta sumiso bat. Oso ari nioango naiz, azkenengoa. Euskal Estatua lortu arteko bidean, zer da egin dezakeguna? Hau da zaila. Bestea, imaginatzea askoz errezagoa da, baina hau askoz zailagoa da. Nik uste dut, zaila da besteak beste estaturik ez dugulako, hori da, problema. Estaturik ez dugulako oso zaila egiten zaigu herritartasunari buruz hitz egitea. Oso zaila da. Hori batetik. Bestetik, herritartasunari lotua doa ezinbestean, demokraziaren eta zibismoaren aldeko diskurtso bat. Zibismo, zibikoa, morala, horrelako kontzeptuak lehen ere esan dut, oso ez dute izen honi gure artean. Ez gaude ohituta, ez gaude oso ohituta behintzat horrelako gauzei buruz hitz egiteko edo hitz egitera. Baina nik beti pentsatzen dut, baina atzera egiten badugu orain dela 15 urte demokraziak berak ez zuen oso izen honi gure artean. 15-20 urte. Honekin esan nahi dudana da gauzak osoaren aldatu daitezkeela. Nik uste dut gakoa dela horra agertzen den zera, ez? Heziketa zibikoaren aldeko diskurtso demokratikoa landu. Nik komentzituta nago beharrezkoa dela gogoeta sozial sendo bat, sakon bat herritartasunari buruz eta hezkuntzak herritartasunaren inguruan bete lezakeen funtzioari buruz. Honek nolabait pentsatzen dut askoz ere gehiago nabarmendu behar dela hezkuntzak bete lezakeen funtzio morala eta batez ere politikoa eta ez hainbeste funtzio kulturala. Uste dut hezkuntzari buruz gogoeta egiten dugunean gogoeta kulturala egiten dugula beti Euskal Estatuari, Euskal Estatuaren bila ari garen on aldetik, baina oso gutxi erreparatzen diogula hezkuntzaren funtzio politikoari. Eta honek esan nahi du esate baterako, lehena iztu zait komentatzea, honek esan nahi du esate baterako, euskarazko hezkuntza bultzatu behar dugula, baina ezin dugula ahaztu esate baterako
euskal nazioa hori baino gehiago dela, eta heziketa nazionala bultzatzen dugunean edo esaten dugunean bultzatu behar dela, esaten ari gara esate baterako gure umeak ezagutu behar dutela, eduki behar dituztela heroiak, nolabaiteko heroi historikoak, ezagutu, errespetatu eta defendatu behar dituztela simboloak, eta abar, da, zure gaia, imaginario kolektibo hori beharrezkoa dela heziketa nazional baten barruan, eta ez dela bakarrik euskerara mugatu behar euskal abertzaletasunaren gogoeta hezkuntzari buruz hitz egiten denean. Amaitzen dut, azkenengo ideia bat. Estaturik ez dugunez oso tresna gutxi dugu herritartasuna sendotzeko, eta hori da euskal estatuaren bila gabiltzanon banaietako bat. Bez? Oso zaila da, eta tresna gutxi daukagu, baina ditugunak ere ez ditugu aprobetzatzen. Eta eskola zentzu honetan, esate baterako, nire ustez desaprobetzatuta dago. Hor daude esate baterako herritartasunerako hezkuntza izeneko asignatura bat, normalean erabiltzen dena gehienez ez dakit, eskulanak egiteko, batez ere lehen hezkuntzan, inolako eduki politikorik gabea, eta kasurik ez dakit onenean edo txarrenean Madrilek, hau da gobernu zentralak egindako kurrikulunari jarraituz bete-betean. Oso gogoeta gutxi egiten da honetan, eta normalean herritartasunaren transmisioa, euskal herritartasunaren transmisioa egiten da oso era implizituan. Irakasleen ezaugarrien arabera, irakasleen pentsamenduaren arabera, baina ez dago benetan gogoeta arrazional, sendoa, lasaia eta konpartitua honen inguruan.